Lagunok ongi etorri Lastotxapelen kanale eta gaur gauzatxo berezi bat agarkizuet. Gozategi zuzenean 25 urte CD eta DVD zuzenekoa eta hiriburutan gratutako kontzertuen asketa bat da, kasu honetan Iruña, Donosti eta Bilbo ikusten duzuen moduan. Baditu hemen urdinez DVD bat eta morez zuzenekoren CDA eta Argosategi Orioko taldea, trikitilaria eta parrandarako sekulakoa eta txikitan asko disfrutatu nuen horietako bat izan zen Gozategi eta Bilbo kontzertua izan zen itxela, adin ezberdinetako jendea zegoen eta liburuzkan dator abur bat Gozategiren kideak, zeintzuk izan ziren gonbidatuak, 25 urtetan zehar izandako bizipenak edo zer sentitu duten 25 urte taula gainean eta kontzertuak ematen egon diren horietan. Eta aparte, gero hemen badituzte kontzertu ezberdinetako abestien letrak irurekin atzean abesti klasikoak, adibidez Egunon, Porru Patata, Euskal Selekzioa eta gero laguntzaile asko, Xabi Solano, Pirritx eta Porrotx, Jon Maia eta Eta ere Bilbo kontzertuan egon zela oso gauza interesgarria izan zen, egon zela ere Ainhoa Gozategi, hasierako Gozategiko kidea eta hori, jende asko postu zuen gauza bat izan da. Hau izan da gutxi gorabehera dena eta hurrengoan izango duzue unboxing gehiago. Agur!